Gure ikastolan hemen gauden eremuan bada 16 urte hemen gaudera eta ikastolak datorren urtean egingo ditu 40 urte. Astepenean geunden eta ibili gara ezkerte eskuin eremu lokal desberdinetan eta beraz duela 16 urte herrikoetxeak eskaini zigun eremu hau eta eremu honetan egin zuten ikastola. Gaur egun 200 eta orain 15ean gaude, urte bukaera arte 225 ikasle sartuko dira. Bi urtekoak eta hartzen baititugu, bi urteko txiki horiek, bereziki euskara ikas dezaten lehen bailean, eta gero burasoek ere gero eta goiz sartzen dituzte umeak. Eta hemen iparraldean eta posible da bi urteko umeak hartzea. Hemen kasik hiruzkuntzak entzuten baitira umeen artean eta burasoen artean. Aberatsa da, baina gero guretzat hemen guk iparraldeko ikastola, sehaskako ikastola izanez, bi hizkuntza erakusten ditugu, 11 urte arte frantsesa eta euskara. Frantsesaren irakaskuntzan arazo txiki batzuk pausatzen ditu, zen ume batzuk baitakite petute frantsesa ezagutzen. Eta beraz horientzat egiten dugu lan berezi bat sehaskarekin, kolegioarekin, eta hemen irakasleok badugu proiektuak hobetzen ditugunak urtetik urtera, hasi ginen duela 10 bat urte, eta hobetzen segitzen dugu, eta frantsesa eta euskararen egoerari saiatzen gara erantzun baikorrak ematen.